Esango nuke herri txiki bateko erraldoi bat izan dela. Eta intelektual osoa, eta intelektuala berizten du nik eruditotik batek asko jakin dezake, baina gero ez da berbada gizarteari emateko gai. Eta Juan Mari zerbait izan baldin bada hori izan da. Ekarri dugu jakinduria, ekarri dugu modernotasuna jende askok berbada apreziatzen ez duna. Zebere jakinduria jakindua aplikatzen Euskal Herria behar zituen gauzetara. Liburu mundua aztertzea, kultura aztertzea, zentsura aztertzea, euskararen egoera aztertzea, horiek izan dira, eta ez dira lan akademiko soilak izan, baizik eta herria behar zituen azterketak izan dira. Gizon handi bat, nik asko maite izan dudana. Bueno, nik uste dut nabarmendu behar dana, da Euskal Kazetaritzan izan duen, izan den figura eta jokatu duen papera. Ez da edonolako persona bat, lanez erakutsi digu zer izan behartzen euskarazko kazetaritza, eta berak, dano dakigun bezala, dena eman du horretan, ez da? Eta nik uste dut esan behar dela, berak finkatuta utzi duela kazetaritzaren oinarri batzuk zertzuk izan behar diren, eta niri gustatuko litzaidake bere izena, ba, belaunaldi berrien eskola liburuetan agertzea. Uste dut, beti gogoratzeko persona bat izango dala, eta ala izan behar, ala gogoratu behar dugula guk ere. Bueno, nik uste dut izan dala herria ezagutu, maitatu eta eraikitzeko oinarriak oso garbi zituen eta oso garbi transmititu zizkigun belaunaldi baten izarretako bat, zalantzarik gabe, ikasgai eta ikasketa handiak utzi dizkiguna, kolektiboki eta baita pertsonalki ere, eta adiorik ez, Juan Mari. Juan Mari maisua izan da zentzu guztietan, eta lantaldeak sortzeko, proiektuak aurrera eramateko, eta hori guztia goxotasunez eta giro honean egiteko, izan da dudarik gabe nik nire bizitzan ezagutu dudan pertsonarik eredugarriena. Elkar, egunkaria, zer ez da izan euskal kulturan azken 40 urteetan berak parte hartu ez duena, ezta? Euskaltzaindian, Euskal Idazleen Elkartean bere garaian, Usteiren sorreran, proiektu guztietan bera eta Jakin taldea, ezta? Hor egonda, ezta? Eta gero berak bere intelektual mailan, bere ibilbide pertsonala, ezta? Kazetari eta soziologo gizara, euskal liburugintzaren azterketa osoa bera izan da azken 40 urteetan hori landu duen Euskal Herrian, eta hor utzi digu herentzia handi eta latz bat, horri heldu behar hor gai horri heldu behar diogula. Maisu bat, lagun bat eta eredu bat, eta ja gugandik harago simbolo bat. Amarik hitzez eta ekintzez ja barnebiltze zitulako guk egin nahi gendun hori, ez? Ba, egunkaria sortzen gidatu gintunean, o gidarietako bat izan zanean, baina berak bere ibilbidetik bazekarren gu gerora ikasi dugun ikuspegi nazional hori, zabaltasun, irekitasun, pluraltasun hori, kulturgintza politikaren autonomiatik egiteko obsesio hori, ez? Guretzat azken badia zen kazetaritza independentziatik egitea, eta euskalgintza gizarte ekimenetik, gizarte zibiletik egiteko joera hori, ez? Orduan, guretzat gero egunkaria bihurtu zana, gero berria bihurtu dana, Jakin zana, berak, bere zaurrekin oso ondo lagur biltzen zuen, eta oso gertuko zen, eta eskuzabaltasun ondile ze dolait, erakutsi zigun bidea, eta ondoren gentozen hori bidea ireki eta konfiantza emateko ere jarrera izugarri ona eukizun. Batek nik batez ere berarekin ezkerrona daukat.